egoera ekonomiko zailaren aurrean alternatiba bezala, azkeneko urte hauetan, Gipuzkoako erakunde batean sartzeko aukera azterra izan da, Gipuzkoako urak hain zuzen. Eta orduan Gipuzkoako urak erakunde publikoari ur zerbitzua sartzeko alde zaudete, bai edo ez, eta zergatik, eta aztergai honetan bigarren galdera da, auditeria, baserribideak, espaloiak. Iripena daukau, redakzioan, bintzat, gatazka politikorako ere erabili egiten direla, ez? Orduan, ezakit, zein da zuen iritzia, ala da edo ez? Azpiegituretan, legealdi honetan, inbertsioak 0 izan dira ia ere. Minimo historikoetara jaitsi dira inbertsioak. EAJak argi dauka, herri baten garapena, herri horren eta bere herritarren bizi kalitatearekin lotura zuzena duela. Horretarako, azpiegitura sarea potente bat behar da, herritarren beharrei erantzuna emateko eta aurrea egiteko. Hori garbi daukagu. Udaletxetik kudeatzen diren azpiegitura gertutasunezkoak eta elementalak ditugu. Baina lortu behar duguna da azpiegitura horiek lehen mailako azpiegiturak izatea. Eta hori da EAJak proposatzen duena herriko ur auditeriakin. Lehen mailako ur auditeri bat izatea eta lehen mailako zerbitzu bat izatea. EAJak beti bultzatu du zerbitzu hori publikoa izan behar duela eta udalak gestionatu behar duela. Hori zergatik, norberak gestionatzen dituen zerbitzuak askoz ere hobetogo gestionatutakoak eta kalitate hobeagoak ematen dituelako. Gaur egun daukagun ur auditeria ingurugiro ikuspegitik jasanezina da. Isuriak ditugu, ura galtzen da leku askotan. Ekonomikoki ezin da esplikatu. Ze ordaintzen dugu, jasotzen duguna, baina askoz gehiago. Zergatik ura pila bat galtzen dalako. Eta ura behar duguna baina gehiago etortzen dalako. Eta funtzionalki ezin da. Ezin dute andoaindarrak egun bat bai, eta bestea ez, uri gabe matxura bat egon delako. Guk, lehen esan dudan bezala, zerbitzu publikoa errebindikatzen dugu. Eta udalak gestionatutako zerbitzuak. Bilduk, aldiz, ur auditeriaren gestioaren zerbitzua konsortzioari eman nahi dio. Saltzen du, lortuko duen diru laguntzakin, hainbat zulo eta estaliko direla, eta zerbitzua ez dela garestituko. Hori gezurra da. Zerbitzua garestitu ingo da, eta zuloak ez dira estaliko. Gertatuko dena da, uraren sarreragatik lortzen diren diruak, garrantzitsuak dira udaletxean, eta lortuko dena da, arazo larri bat sortzea udaletxeko egunerokotasunean. Hori izango da, ur kontsortzioari ematen bazaio uraren gestioa gertatuko dena. Tamalez, Bilduk legealdi osoa pasadu, inbertsioak egin gabe eta aurrera egin gabe beraien proiektuakin, konsortzioa sortzen. Gure arrazoiak esplikatuko ditugu. Gogoratu behar da, 121-aren auditeria aldatu behar dela. Horrek suposatzen du 5 milioi euroko inbertsioa. 5 milioi euroko horietatik noski 2 milioi euro dira derrigorrezkoak oso sakitua dauden auditeriak aldatu egin behar direla. Udalak ez dauka gaitasun hori. Gainera, hortaz gain, ez da bakarrik etxetarako dira. Zikina baditugu puntuak, Olagain, Sorabilan, edo Bazkardora dikoazten errekara zuzenean dikoazte. Hori erabateko ilegaltasunean sartuta gaude 2013-tik. Eta ur kontsortzioa, Eusko Jaurlaritzako ur kontsortzioak ja abisatuta digu, nolabait ere hori konpondu behar dugula. Hau da, beste inbertsio oso handia egin behar dena. Eta bai ingurumena aldetik zer esanik ez. Tasakin jasotzen duguna eta ur kontsortzioari ordaindu behar diguna kontsumoagatik,
300.000-400.000ko galera jasotzen dugu. Hortik ez dugu kontatzen, mantenimendu lanak behar direnak, edo inbertsiotarako puskatzen danean tuberia aldatu egin behar direla, hori guztia kontatu gabe. Beraz, egoera jasanezina udalarena. Ez orain eta ez ondoren ezin da hori jasan. Galerak handia da, bai ekonomikoak eta egia da baitare ingurumenen aldetikan. Gogoratu baitare baditugu baserriak, Leizotz adibidez, baserretako guendikan auditoria depositotik ez daukatela jarrita. Hori ere jarri egin behar da. Tasen igoera, gure proposamenan tasa igoera progresiboa aipatzen dugu. Kontsortzioan sartuta, obari sistema bat, gure proposamenean horrela jarri zeon, malgutasun edo herritarrek ez jasateko igoera gehiago, baizik eta 4 urteren buruan igoera udalak kudeatzen badu ere igoera egin behar du, eta gainera ez dakagu gaitasunik beste inbertsioak edo mantenimendu lanak egokiak emateko. Kontsortzioa ente publiko bada, eta horrela dituzte, bai bere estatutuan, eta bai udaleko idazkariak duen txostenean. Eta gainera ente bat PNV-ek Foru Aldundian agintean zegoenean sortutako ente bada. Udalak eta Foru Aldundian parte dira bertan. Beraz, gainera jasoko genuen egia da, diru bat herria jasoko zuen diru bat nun, gero inbertsioetarako, beste tokietako inbertsioetarako, beharretarako jarriko genukeena. Gure aldetik uste duguna da, ikus dezakezunez, gauza bat esaten du EAJak, kontrakoa esaten du Bilduk, orduan argi dago ikerketa sakona eta serio bat egin behar dugula, jakiteko nondik nora joan behar dugun. Egila da, gaur egun, bai ura zerbitzua, bai zaborren zerbitzua momentuz defizitarioak direla eta argi dago ere zertxo bait aldatu behar dugula eta horretatik irtera bat eman behar diogula gaur gai hauek. Orain dela 2 urte edo, gila da Bilduk proposatu zula konsortzioan sartzeko, eta alde hortatik, naiz eta haiek esan beti proposamenik ez ditugula egiten eta ez dugula inoiz juten eta biltzen ez garela, han haiekin egon ginean, eta saldu genien, egia zala planifikazio bat urtean zehar egin behar zula, jakiteko zenolako gastuak egongo zirala, prebizio bat egiteko zenolako diru sarrerak lortu beharko genituzke. Orduan, alde hortatik, gure proposamena zen, bion artean adostea nun gastatuko genukela inbertsio horiek, nun nora jungo zen diru hori, baina, alde hortatik, haiek esan zuten, kutsa bart zegoela eta haiek biratuko zutela konsideratzen zuten neurrian. Suposatzen ulertuko diguzuela, txeke zurila ezin geniela eman eta alde hortatik mesfidantza sortu zen eta utzi genuen. Baina, uren apartez, gure ideia ere baita da argitari buruz hitz egitea, asfaltoari buruz, parkei buruz, bankuei buruz, azkenean gure ustez badaudela gai asko inbertsioak egin ez direnak eta alde hortatik andoain orain dela 4 urte onaino gauza asko galdu ditu eta alde hortatik gauzak inberrekoak dira. Hortarako, hemen dakazue gure programan, suposatzen iaia etxe guztietara iritsiko zaizuela, orduan alde hortatik, zabentzaren bat baldin badakazue, prest ginateke zuekin hitz egiteko noski. Eta, 4 urte hauetan, baita ere, beti entzun dugu ez dagoela dirurik, eta, alde hortatik, guk ere salatu nahiko genituzke zenbait tokitan bai dirua bideratzen dela, esate baterako, badakizu ez dagoela partida bat, ayuda de emergencias sociales y otras ayudas sociales deitzen dana, eta dirua handik ere juten da. 2013an 6 hilabeterako 15.000 euro baino gehiago bideratu zituzten Bilduk EAJko babesarekin, 2014an ia 4.000 euro eta gaur goizean 2015an 3 hilabetengatik 5.000 baino gehiago bideratuko dira. Orduan, gure aldetik diru hori haurtzen begira edo erresidentzian dauden adinetako pardela kobratzeko lagunduko genieke.
Bai. Bueno, lehen aipatu dut, berretsi nahi dut, kontsortzioa ez da ente pribatua, publikoa baizik. Gipuzkoan 50 herrik dute uraren kudeaketa kontsortzioari esleituta, eta tartean hemen agintaldian, bai PS eta bai PNV-ek agintaldian dauden herriak, Elgoibar edo Eibar eta Ermua, ez da Bizkaia izan, baina bai kontsortzioa sartzen dela, edo Tolosa bere garaian PNV agintean zeonian, edo Beasain ere bere momentuan PNV agintean zeonian, danak hauek ere daude esleituta kontsortzioaren bitartez. Kudeaketa osoa integrala. Beraz, gai honek demostratzen du, nolabait ere egoera ekonomikoa bideratzeko eta mahai gainean jarri ditugun bideak, ezesko borobila behin da garrez jaso dugu, eta lehenu aipatu dudan blokeo egoera batean bizi izan ditugula 4 urte hauek ezeskoak eta ez oposizioko lanak. Dena den, argita garbi daukagu, ez dagoela besterik, eta gure aldeko botoa eukiko dezue, nahiz eta guk beste oposizio lanian egon bade. Mari Jose. Esan dudan bezalaxe beste gai batean sartu nahiko genuke, adibidez, irisgarritasun gaian. Esate baterako eta kudeaketa nola egiten du egun jakiteko, jakin dezazuen hemengo udalak 54.000 laguntza jaso dula irisgarritasunaren gauzetan bideratzeko, eman dezake diru nahikoa dela, baina adibidez, Altzoko udalak lortu du 100.000 eta ia 10.000 euro, kontuan izan da 200 biztanle ditula, Antsolako udalak 208.000 euro, kontuan izan da 2.000 biztanlera eskala, orduan, suposatzen, imaginatuko dizula eta mostratzen dula zenolako kudeaketak egiten duen bildu gure udaletxetan. Eta EAJ-ari bakarrik esatia baita ere, esaten dutela beti gauza guztietan eta pertsonak direla helburu, esatia naiz eta gu proposatu pobreza energetiko mozioa eta apoio a la alimentación infantil, abstentzioa eta kontrako bozka jaso genituen. Mari Jose. Bai, ni bakarrik esan, galdera bat zuzendu nahi diot Ana Karrere, alkatesari. Ja, baina galdera bat nahi bat, geho erantzun diazu nahi zuen. Galdera bat, zergatik ur auditeria konsortziora pasa nahi dezute, osea, gestioa ez duzuen nahi udalak eramatea, eta kale garbiketarekin aldiz justu kontrakoa. Kale garbiketa zerbitzua osotasunean publikoa izatea nahi duzue. Eta horrekin, buru belarri jardun zarete, azkeneko, ez dakit, urte terdin. Berdin zaizue, bideragarria den, asumitu daiteke, ala ez. Berdin zaizue, zuek nahi dezute, kale garbiketa zerbitzua osotasunean publikoa izatea, eta aldiz, ur auditeriaren gestioa, uraren gestioa, konsortzioa eman nahi duzu.